begira, lagunok, gaurkoan esku bizi txontxongiloekin jolasean gabiltza. Hemengo hau Frantseska duzue, eta hau? Txini txontxongiloa. Ikusten duzuen bezala? Orain arte ikusi ditugun txontxongiloekin alderatuta ezberdinak dira, ezta? Ikusi nahi duzue? Nola jazten ditugun txontxongilo hauek? Ze atal dituzten eta nola osatuak dauden? Bai, begira, pixkanaka azalduko dizuegu. Hasiko algara, kenduko alditugu atalak horrela ikusezaten gure ikusleek nola osatzen diren txontxongilo hauek. Bai, horrela argi eta garbi ikusiko duzu. Begira, hasteko burua kenduko diogu. Nik Frantseskari eta Karmelek Txiniri esan dugun bezala. Hemen txutziko dugu zuek ikusteko. Beste aldetik eskutxoak. Esku bat alde batean, eta bestea beste aldean utziko dugu. Eta hankak, ikusten duzue? Hanka bat. Eta beste hanka. Eta beste hanka. Eta azkenik, nire kasuan, Frantseskaren soinekoa tela zati bat izango da, eta azpian daukadan guantea edo. Eskularroa, beira, Txiniren kasuan, eskularru txuri bat eta txinatarra denez, izki txinatar batzuk ditu bere soinean. Hori da. Eta atzean ezkutatuta zegoena, zerrote zen? Zatan. Gure eskua noski. Horregatik deitzen diogu esku bizi txontxongiloak. Ikusten duzue hala eta guztiz ere, txontxongilo hau gure eskurik gabe ez dela ezer. Eta gure eskua txontxongilo hau gabe edo txontxongilo honen atali gabe ez da ere. Oso garrantzitsua da bata besteak rekin elkar topo egitea horrela txontxongiloa sortzeko. Bestearen garrantzia beti bezala hemen ageri da, ezta? Adibidez, badakizu ezer, Juneri patata tortillak pila bat gustatzen zaizkio. Egia. Baina ez dauka arrautzerik egiteko. Eskerrak nire baserrian oilo pila dauzkadan eta nik ematen dizkidan arrautzak bere tortillak egiteko. Ez dakizu ez ze goxoak ateratzen zaizkidan. Eta nik ordainetan Karmeleri gustatzen zaion txokolatezko bizkotxoa prestatzen diot. Nik egiten ez dakidalako. Ikusten berriz ere batak bestearen beharra duela. Bai, egia da. Halako elkarrekin, halako gauza ederrak egiten dira, eskuak eta elementuekin egin dugun bezala, txontxongilo eder bat osatu. Hori da. Baina jarraituko dugu txontxongiloekin? Bai, ze bestela hemen gure janari eta trapuzar guztiak aterako ditugu, Egia. Begira, gure gaurko txontxongilo hauek, esan dugun bezala, atal ezberdinez osatua daude. Baina hauek materiala, eginda dagoen materiala, guk ez ditugu egiten txontxongilo hauek ze. Material honi latexa deitzen zaio. Bai, ikusten duzu, gomazkoak bezala dira. Eta hauek, txontxongilo berezi hauek, Italian bizi diren gure lagun batzuk egiten dituzte. Gerosiago aurkeztuko dizkizuegu, lagun hauek. Eta esan dugun bezala, nola jartzen genuen gure txontxongiloa? Hasiko gara, berriro jazten gure txontxongiloa? Jantzi dezagun. Begira, alde batetik, burua goiko behatzean. Bai, bestetik, eskutxoak aldamenerko behatzetan. Bai? Eta amaitzeko, behatz potoloan eta behatz txikian jarriko ditugu, hankak, gure txontxongiloaren hankak. Ikusten duzuen bezala, gure Italiako lagunek horrela bidaltzen dizkigute txontxongiloak. Bai, inongo apaindurari gabe, denak igualak dira. Hau ez, Txini apainduta dagoelako honezkero. Hori da, baina beste gainontzeko guztiak, nire Frantseskari erropak kendu diodan bezala, ateratzen dira. Eta gero, guk margotu egiten ditugu, adibidez Txini, horiz margotu dugu, edota Frantseskari jarri diogu apaintzeko, lehen ikusi dugun bezala, guantea, eta gero tela zatitxo batekin bere soineko eder politau egin diogu. Baina zer nola gehiago atondu dezakegu beste 1000 eratara baita ere? Latexa denez, adibidez, latexa zulatu daiteke, ezta? Bai. Eta tinkatzeko elementua jarri.
Eta hori hementxe daukagu, eskuartean daukaguna. Ora! Xate baterako hemen gabiltzan lanean baita ere, hau rockero bat edo horrela izango litzateke, ez da? Eta tinkatzeko elementu baten bidez, halako piercing bat dauka. Ikusi, belarrian nola dituen, bi piercing eta sudurrean baita ere. Eta horrelako hile moderno bat pegatu diogu baita ere, latex. Claro, latexean ere gauzak itxatxi daitezkelako. Hori da. Eta beste hauetan aldiz, azkazalak margotu dizkiogu, beltz kolorez, bai. Pixkanaka horrela pertsonaia osatzen joaten gara, bere izaera indartuz eta pixka bat personalidade hori kanpora ateraz. Zuek ere gauza bera egin dezakezue, eta txontxongilo hauek nahi izan ezkero topikeko dendan topatu ditzakezue. Bai, bertan, aipatu bezala, atondu gabe egoten dira, baina gero zuen lana horixe izango da, atontzea eta pertsonaiari bere izaera ateratzea. Bueno, jarrai ezazue edo apuntatu ezazue behar duzuen materiala txontxongilo hauek biltzeko, eta guk bitartean gure rockero hau amaitzen jarraituko dugu. Segituan gara, dagoeneko apuntatuko zenuten behar duzuen guztia, ez da? Gure txontxongiloak apaindu alizateko. Bueno, beto esan da zuen txontxongiloak apaindu alizateko. Bueno, guk hemen eskuartean apaindu gabekoak ditugu. Zergatik? Orain, ikasi behar duguna delako nola mugitu txontxongilo hauek. Eta ez da bat ere erreza, Baina, horretarako gaude, zuei irakasteko nola manipulatu. Hartuko ditugu, jantziko ditugu eta berriro ere gogoratuko diegu gure ikusleei, non jarri behar diren ataltxo bakoitzak. Hori da. Bueno, lehenik eta behin agian eskua nola jarri behar den erakutsi beharko diegu. Eskuarekin lana egingo dugulako. Bai, eskuaren posizioa, lehenik eta behin erdiko behatza, tente izan behar dugu. Bai, beste bi behatzak esan dugun bezala txontxongiloaren eskuak izango dira, eta bi beko hauek behatz potoloa eta behatz txikia oinak izango dira. Bai, posizioa hau izango litzateke. 3 lerro ezberdinetan, alegia. Hori da. Bueno, baina agian hobeto ikusteko jantzi egingo dugu, eta bestela esango dute, baina hor behatzak bakarri daude, horrez dago txontxongilorik. Bueno, esan bezala, burua erdiko behatzean jantziko dugu. Tente, mantendu dadila. Hori da. Gero, eskutxoak jantziko ditugu aldameneko behatzetan. Bat hemen, eta bestea hemen. Beraxiago, bai? Bigarren lerro batean. Hori da. Eta oinak, behatz potoloan, eta behatz txikian. Bai, ondo sartuta horre. 3. lerroan, holaxe. Ikusten duzue, tentsioa handian dago gure eskua. Ikusten duzuen bezala nireak pixka bat ere dar egiten du. Hori badakizu zergatik den. Txontxongilo hauek manipulatzerako orduan, eta txontxongilolari askok egiten duten bezala, estenara atera aurretik beroketa ariketak egiten dituzte. Oso garrantzitsua. Hori da, oso garrantzitsua da. Bestela, gero, horrelako gauza gelditzen dira, korputzak ezin du hain tente eta hain tentsioan horren beste denbora zegoen, eta niri bezala dardara ateratzen da. Bai, oso garrantzitsua da beraz, estenara edo txontxongilo hauekin esaterako manipulatzen hasi aurretik, beroketa ariketak egitea. Eta kasu honetan, egin beharko genituzke, atz beroketak, ezta? Gure eskua hobeto mugitzeko, eta horrela ere, behatzetako elastizidadea askoz ere handiagoa izango litzateke. Zeren eta orain txalo egin nahi bali madut, kostatzen zait oraindik. Zaila da txalo egitea. Bai, ez dut behatzak ez ditut berotu eta kosta egiten zait agurra egiteko ere. Mina hardezakezu June. Eta mina hartu dezakegu baita ere. Bai, oso garrantzitsua beraz, lanean hasi aurretik edo jolasten hasi aurretik kasu honetan gure txontxongiloekin, behatzak beroketa ariketatxo batzuk egitea. Bai, horretarako bideotxoa daukagu. Ikusi ezazue nola landu dezakezuen zuen behatzen mugimendu eta elastizidade hori. Eta probatu etxean, ateratzen zaizuen, esango diguzue. Ez da erreza?
Bueno, egin aldituzue dagoneko beroketariketak. Gu hemen txaritu gara, baita ere bideoarekin batera, gure atz guztiak berotzen. Eta orain, egia esan da, askoz ere hobeto ateratzen zaigu, ezta? Gure txontxongilo hauen mugimenduak askoz ere erresagoak dira. Esaterako, jada, oinez ibiltzen dira, gure txontxongiloak, edo txalo egiten dakite baita ere, ikasi dute, bai, ikuskizun eder badagoenean horrelaxe egiten dute txalo gure txontxongiloek. Edo azkur egiten dute horrela, edo ilea horraztu. Edo, zer gehiago? Agur, esaten ere badakite, bai. Bueno, ziur zuek ere horrelaxe ikasiko duzuela, bai, arituz eta arituz ikasten bai da. Baina, badakizue, txontxongilo hauek nortzuk manipulatzen dituzten gu baino asko hobeto? Ba, lehen aipatu dizuegun gure Italiako lagunek, Girovago eta Rondela dira beraiek. Oiek bai trebeak. Bai, beraiek sortu dituzte txontxongilo hauek eta izugarrizko lan politak egiten dituzte. Ikuskizun oso politak eta harrigarria da zeinen ongi mugitzen dituzten txontxongilo hauek. Ikusi nahi alduzue parkean gertatutako istorioa eskubizi hauei, edota zirkoan gertatutakoa? Oso politak dira, adi egon zaitezte, ikusi?
zaizue bideoa? Gustatu altzaizu, Haze historio polita kontatu dizkiguten gure Italiako lagun hauek, ezta? Bai. Baina, ara, nortzuk daude hemen? Ai, berriz ere azaldu zaizkigu, bai Txini, bai Frantseska, eta hau, nor da hau? Lagun berria. Lehen atontzen hasitakoa. Esan dizuegu apaintzen genbiltzala gure lagun berri bat, badakizu ez egiten jarri diogun. Rocky rockeroa, zeile hoiekin, azkazal hoiekin, gitarra eta guzti. Gitarra eta guzti hoixe. Aiene. Bueno, lagunak, gaurkoan ere agur esateko garaia iritsi zaigu. Beraz, gaur agur esango dizuegu bai Frantseska, bai Rocky rockeroa eta Txinirekin. Urren arte. Agur!